Kaixo lagunok, ongi etorri nire laborategira. Gaur laguntxo bat etorriko da, bai? Opari bat prestatu behar du eta nik lagunduko diat. Ui, hemen dator. Kaixo, Marikalambre! Kaixo, zer modu zaude? Ondo? Bai. Aizu, pentsatu dut. Ze opari egingo diogun zure lagunari. Ze opari, Marikalambre? Opari, miragarria, aizu. Ikusiko zu, bai. Begira, honetarako beharruko dugu honako materiala. Olioa, ura, kolorantea, zer gehiago? Bai, pastillak eferbescenteak, eta ura noski, eta pote bat, bai? Bueno, prest daude manez? Bai, biok batera egingo dugu. Bale. Tori, pote bat zuretzat, eta beste bat niretzat. Ireki egingo dugu. Eta orain, ura hartuko dugu. Eta ontzian sartuko dugu. Listo, zure txanda, Tori. Bota. Kanpora botatzen baduzu ez da ez zaren, porfa. Bale, listo, gutxo gara. Oiz ongi. Orain, olioa botako dugu, bai? Orain hasiko zarazu. Tori, ea, kontuz. Eta beldurri gabe. Hori da, gaio. Bota olioa. Bota. Gehiago, Listo, venga, orain nire txanda. Vale. Fijatu zara, zer gertatzen den hor? Bai. Zer? Burbuia. Burbuiak eta zer gehiago, nahastu dira olioa eta ura. Bai. Seguro? Begiratu hemendik. Ara. Claro, eske hemendik begiratzen badugu, pues ez da ikusten. Baina hemendik bai, harrigarria da, izue. Ura eta gainean olioa, ezta? Bai. Eta zergatik ez alderantziz? Ba ez dakit. Ez dakizu? Kontatuko izun. Ura, dentsitate handiagoa daukalako. Bai, olioa eta ura likido desberdinak dira. Eta orduan ura beti geratuko da olioaren azpian. Bai. Eta orain, pastilla eferbescenteak. Bale. Ea, Tori bat. Eskerrik asko. Ez horregatik. Eta botu egingo dugu. Ea. Ui. Begira, efektua egiten hasten da. Bai. Ikusten? Bai. Begira, gorunzoa eta burbuiak ateratzen dira. Bai. Harrigarria baietz banez. Bai. Hene. Hai. Horrela, pastilla eferbescenteak egiten duena da, ura eta olioa nahastea. Bai. Ara. Bai, esperimentua. Bai. Ona ez da. Baina ez dugu bukatu, Oraindik falta zaigu zerbait botatzean. Orain kolorantea bota beharko dugu. Bale. Bi kolore ditugu. Morea eta laranja, zein nahi zu? Laranja. Bale, Tori. Ireki, potea, ze gogorra dagoen. Bai. Alduzu? Ez. Ai, ireki dut. Fuerte, lagunduko izut? Bale. Biak batera. Ai, Eskerrik asko. ez horregatik. Venga, botako dugu, baino badazpada gutxi. Bai, joanen gara ikusten. A ber. Potx. Hala! Ze guai! Ea, bota xokore. A ber, ikusi. Begira, ze burbuiak ateratzen dire! Ze guai! Nik piskal gehiago botako diot. Wow. ¡Hala! ¡Qué pasada! ¡Hala! ¡Buah! Burbuia handiak, Karo, badakizu zer gertatzen den? Zer. Ea, tira pilula eferbescenteak efektua egiten duenean, karbono dioksidoa eliminatzen du pastillak. Bai, kolorante eta urez inguratutako burbuietan igotzen da gora. Eta gora iristen denean, karbono dioksidoa desagertzen da.
Ala. Harrigarria da, benetan. Bai, zelako esperimentu harrigarria. Gustatu zaizu ezta? Bai. Primera, badakizu opari hau egingo diozu zure lagunari? Bai, seguro bai. gustatuko zaiola pilo bat. Bai. Ze guai, bueno, eta hau, itxi dezakegu. Eta noski, etxean, baldin baduzu linterna bat. Argia piztu, eta ikusi, makusi. Eman bostekoa, hau paman, etxoso ongi. Ai, bueno, agur, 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 agur. Agur.